Baina guk bien bitartean gonbidatuei sartzeko esango diegu. Formol laborategiak eta Susa argitaletxeak elkarlanean Heriotzak Eduardo du izena proiektu eszeniko berria gauzatu dute eta 3 protagonista izango ditugu gaur hemen guztia kontatzeko. Biba Edurne Azkarate Intzalgain eta Mikel Ibarguren eta biba Eduardo. Biba Eduardo. Kaixo. Dak, barreko. Kaixo, arratzaldeo. Oso ongi. Edurne, Mikel eta Intza, hori da, ongi etorri zer modu zabete? Ondo? Bai, dagoeneko argia ikusi du, ezta, Edurne? Zuen obra dituko diogu, antzerkia, ikuskizuna, nola ditu behar diogu? Obra, ikuskizun, Dena balio du. ondo dago, baina guk bataiatu dugu poesia ez errezitaldi. Poesia ez errezitaldi bat. Eta Mikel, zer da poesia ez errezitaldi bat? Susak, enkargua bidali zegunean argita garbi esan zegun ez zutela nahi poesia errezitaldi bat itea. Orduan, poesia errezitaldia ez dan guztia identifikatu du poesia ez errezitaldi bezala. Poesia ez errezitaldi bat dela, izenburua Heriotzak Eduardo du izena, Intza, ze kontatzen da? Ze kontatu nahi duzue ez errezitaldi honekin? Bueno, gure pieza hontan, ez errezitaldi hontan, protagonismo handia poemek dakate, eta poemek behaiek kontatzen dute, kontatzen dute, ez? Kontatu beharrekoa. Eta gu hortik abiatu ginean pixkat kokatzeko, gu nun baiten, estena non gauden, eta gu topatuko gea bunker batian, poemez inguratuta, eta hoxe da pixkat kontatu dezakeguna, ez? Horreraino. Horreraino. Nik Edurne lehengo galdera behera egingo dizut. Zergatik du Eduardo Heriotzak izena? Eske, poema liburu bat izan daiteke guztiz labirintikoa eta guk hor topatu genuen Heriotzaren izena eta zuzenean transkribatu genuen. Liburuak berak eman zigun aitzaki hori eta titulua izan zitekeen beste izen bat, baina Eduardo deituriko poeta batek idatzi zuen Heriotzak Eduardo duela izena. Ados. Guk edorta bat badaukagu eta guretzat edorta aurkakoa bizitza dela esango nuke. Baina Eduardo bat ere badaukago. Bai. Horre atzean dagoena. Bai, hor dago. Atzean badago bat. Eta ikusten joaten bagar antzeslan hau, ze topatuko dugu? Drama bat da? Eske izenburua irakurrita pixkat drama itxura hartzen dionik. Bai, nik uste baita ere, gure garun lotura askotan dela Heriotza dituta demosa drama bat espero deula, ez? Eta egia da, guri ere balio izan digula Heriotzaren inguruan hausnarketa batzuk konpartitzeko, solasaldi eder batzuk iteko, baina nik ustet lehenengo bi emanalditan konprobatu duen bezala argi askoak ala, eta erritmo askoak ala, eta energia askoak ala, eta bai, gauza sakone buruz hitz egiten dela, baina ustet komedia kutxu handi bat, dakala, drama Baita ere, komedia bada. Ere bada. Hori ere bai, beste gauza askoen artean, Intza, Susa argitaletxa aipatu duzue, enkargu bat izan dago, ezta? Nondik sortu zen ideia, nola abiatu zen aldena? Bueno, Susa argitaletxeak MPK mundu poesia kaierak izena duen bilduma badauka, poesia bilduma, eta 10 urte egiten ditu. Bueno, intzitun 2024an. Orduan egin nahi zuten argitalpen berezi bat, behaien 10. urteurrena ospatzeko. Ta hala egin dute, batera dute argitalpen hori dela biziei ere omen, poema sorta berri batekin, ze orain arteko bildumak, antologiak hilda dauden poeten antologiak, ez? Eta orain gontan egin nahi zuten bizirik dauden poeten poemek osatutako argitalpen bat. Eta hori aitzakiatzat hartuta edo sortu dugu pieza hau. Estenaratu ditugu poema horiek. Beraz, Edurne, Susa argitaletxeak formol laborategiari egiten dio enkargu bat, zuek hartzen duzue, kasu honetan bizirik dauden poeten poesiak dira, zuek irakurriko zen dituzten noski. Poesiak beti barruak mugitzen ditu, ez ditu mugitzen, zer sentitu zenuen zuk poesia hauek irakurtzean? Egia da, batu ginela 3 poesiak elkarrekin irakurtzen hasteko eta elkarri iruzkinak egiteko eta hain justu, klaro, abia puntua bunkerrarena eta leku ilun honena hortik topatu genuen, ez? Ikusi genuelako poema horietan asko hitz egiten zela Heriotzari buruz, edo despedidei buruz, edo, konflikto belikoetan dauden poeta askok ere gai horiei heltze zieten,
Eta horrela sortu izan zen gure iruditegia. Orduan, lehenengo sentsazio horri tiratuta, sortu genuen atmosfera, eta hori da gehien helarazi ziguna liburu horrek, iluntasuna eta honi hausnarketa edo leku bat ematea. Bizirik dauden poetak edo aipatzen ari zaretenez, esan daiteke poetak nor diren, Mikel, edo hori bunkerrean eskutatuta geratzen den sekretua da? Batzuk esan ditzakegu, asko dira, baina, bueno, batzuk gogoratzen ditugu, Eduardo Moga adibidez dela izenburu eman diona. Margaret Atwood. Zein da? Eta gero daude... Mario Obrero. Najwa Darwish. Eta gero daude asko, ez kosta ite zaizkiguna esateko, ez dakigu sondo nora. Euskaldunik bada tartean? Ez, ia Euskaldun denak itzultzaileak izan dira. Itzultzaile bakoitzak aukeratu du beak bere poema esan dezakegun gustokoena eta poema hori ekarri du Euskarara. Badago bertakoren bat, agian justo poesia hori gaztelaniaz idatzia zuena. Hori. Nafarren bat badago, baita ere. Asko dira. Hogeita emeretzi. Ze lan zaila, ez da? Aga iruditzen zaigu, ez da? Hainbeste poema, poesia, maigainan jarri eta hoiekin ikuskizun bat edo obra bat edo antzerki bat egitea, ez da? Bueno, zuentzat ere berria izango zen, hori, pentsatzen dut? Bai. Lan egiteko modua ere, bai, ez? Lan egiteko modua, hola, enkargu hartuta eta... Bai, hori da, hasiera batean hartu genuen eta, guazten atope honekin eta ikusi gineanen horremeste poema, eta, klaro, ikuskizun bat itea, 39 poemekin, azkenen errezitaldi bihurtuko zen, poesia ez errezitaldi beharrean. Orduan bai, egin izan dugu, lanketa egin genuen eta poema batzuk gelditu dira, beste batzuk prozesuan gelditu dira, baina prozesua bai izan da poemen artian ibili gaur borrokan eta bai. Bai, hoxe. Adibidez, Irukote, zein da bakoitzak esaten duzuen lehenbiziko esaldia? Nor hasten da? Nork esaten du lehenbiziko esaldia? Eta tonuarekin, tonua jarri, Bagenekin galdera oingo zeniguka prestatzen nahi duzea. Prestatuta etorri zarete. Ez gara originalak. Bueno, edo bai. Ia mila programa egin eta... Claro. Ondo, bueno, apuntatuko dugu hori. Urrengoan ez dugu egingo. Galdera galdatuko ditugu urrengo milakoan. Baina prestatu dugu, a ber. Bai. Lehenengo poema bat dago. Eta gero beste poema bat. Eta beste poema bat dago. Eta gero Mikelek esateu. Gerokoa esango ez? Bale. Lehenengo hitza da, eta. Ke? Bai. Neria Martxoak 8. Eta Neria Fukushima. Jo. Haze hasiera, Bai. Hitzak. Bai. Hitzak mota ditugu. Orain guk hoiekin esaldi bat egin behar dugu. Poema bat inberrezute hoiekin. Fukushima eta Martxoak 8. Martxoak 8 eta Fukushima. Martxoa eta 8. Zuei galdetuko dizuegu, Eduardo bada heriotzaren izena, nola izena du jaiotzak? Aloña. Aloña? Adibidez? Izan daiteke, argi eta garbi ikusten duzu, ez da? Ezagutzen dut aloña bat biziz betea dagoena eta bizitza eredu. Oso, ongi. Ondo. Mikel, zer diozu? Nik bat egiten dut edurrekin. Igual aloña berdina ezagutzen dut. Igual bai. Osea, bere parrengatik oso ezaguna eta... Ados? Antzerkizale eta publiko inkreiblea. Oso, ongi. Eta intzazuk? Nik Eduardo bera ere, bai. Begira. Azkenean, bai ez, eriotzaren beste txamponaren bi aldeak dira, ez? Bizitza eta eriotza, eta Eduardo. Hemen txamponaren bi aldeak. Egia da, ze aizue, Eduardo denak ez dira eriotzarekin lotzeko modukoak izango, bizitzarekin lotzeko modukoak ere bai, eta aloñak ere, denetarik egongo dira, ez da? Begira berriz ere zuen ikuskizunaren agenda botako dugu, ongi irutzen baldin mazaizue, jendea gerturatu da. Xabi, zuk egingo duzu, Bikai? Aurkitzen modu, bai, hemen txago, bai. Ahi ba, berriz, Martxoak 18 Donostian Erles Nuk. Maiatzako 23 Zarautzu modelo aretoan. Ekainak bat Deban Ispiluen gelan. Eta ekainak 6 Errenterian Niesen kulturgunean. Zora garri. Zema jende joango. Zure betetzea noizan? Ekainaren batean. Ze ondo, pari politxa. Gebara joateko. Amaitzen joateko, zergatik joan behar dugu, zuen ikuskizuna ikustera. Poesia beste nonbaitetik helaraziko dizueguelako eta baita ere ikusteko
despedi den eriotzaren ertz guztiak badirela unkigarriak, divertigarriak, sakonak eta ederrak. Bai, Mikel, zuk zerbait erantzi nahi duzu? Bai, lehen aipatu bezala igual izenburuak daukan trastendentzia guztiekin nik uste trastendentzia kendu eta ezer jakin gabe ere edonor jun daiteken zerbait dala, momentu politua pasatzea eta batez ere ondo pasatzea. Oso, ongi. Intza, labur amaitzeko? Gurekin elkartzeko. Bez? Hortxe enkontru bat izango dago gukin eoteko, antzerkiak hori dauka eta torri daitezela, hortara. Oso, ongi, zoragarri.